Aurten auto berria erosteko asmorik badezue, ba martxoa ilegoki izan daiteke Jaurlaritzaren Renove planaren laguntza baliatzeko, baina argi, pizgarri horrek agian ez duelako luze irango. 5 milioi euroko funtsa besterik ez dago, autoen salmentak laguntzeko eta baliteke diru hori aste gutxien agortzea. 2 mila euro jasoko dituzte gasolio eta gasolina auto berrien erosleek. Beti ere, 10 urtetik gorako auto zaharra uzten badute trukean, eta berriak hasi urtegiri energetikoa baldin badauka. Baina esan behar da, salgai dauden auto gehienek ez dituztela betetzen baldintza horiek. Bestalde, auto elektrikoa edota hibridoa erosiz gero, 3 mila euro arteko laguntzak egongo dira, baina funtsaren zatirik handiena gasolioak eta gasolinak eramango du. Zergatik, ba Espainian Moves plana badatorrelako eta elektrikoentzat laguntza handiagoak jasotzen dituelako, 6.000 eta 500 euro artekoak. EH Bildu ez dago ados Jaurlaritzaren planarekin, eskasegia dela dio, eta eskatu du batzorde bat eratzea gai aztertzeko. Uste du laguntza hori hauteskundei begira erabaki dela, eta beste zerbait behar dela autogintzarentzat politika publiko sendoak diseinatzeko. Ba, Renove plan honi buruzko xetasun gehiago emango ditugu igandeko berrian. Besteak beste aztertuko dugu 5 milioiko funtsa handitzeko aukerak ba ote diren.